Eroskik bost urterako arnasa irabazi du bankoekin zorra birfinantzatu baitu. Urtebetetik gorako negoziazioak izan dira, eta azkenean bankuek 2024ko abuztura arteko epea eman diote 1000 milioi euroko zorra pagatzeko, eta 3 urte gehiago beste 540 milioi ordaintzeko. Agustin Markaide, Eroskiko buruaren esanetan, akordioak konpainiaren finantza etorkizun argitu du, eta nabarmendu du itunak uxatu egin duela kooperatiba elkarte anonimo bilakatzeko arriskoa. Eta ez duela derrigortzen aktiboak saltzera. Baina horrek ez du derrigortzen esan nahi, ez duela negoziaren atalen bat saldu beharko, baldin eta mozkinak ez badira nahikoa bankoei pagatzeko. Edo nola ere, negozio atalik ez saldu behar izateko, Eroski prest dago merkataritza guneak saltzen jarraitzeko, eta berritasun gisa, bazkide berria bilatzeko negozio adar batzuetarako. Esate baterako, kaparaborako, forumerako, bidai agentzetarako. Hainbat urtez, galerak izan ondoren, irabazitara bueltatu zen Eroski 2017an. Krisiaren garai beltzak amaitutzat eman nahi izan zuen, zorrandia pilatu zuen garaia Euskal Herritik kanpo zabaltzeko. Argaltze dieta batekin egin zion aurre arazoari. Azken urtetan, ehunka saldoki saldu dizkie Dia eta Carrefour lehiakidei, IF lurrendegi katea Douglasi, saltoki ez errentagarriak itxitu, eta merkataritzagune askoren jabe izateri utzi dio. Operazio horiekin lortutako diruarekin arindu du orain arteko zorra. Aurrerantzean ordea negozio adar gehiago saldu gabe pagatu nahi du geratzen zaiona, eta ez du erreza izango.